Txistuen gainetik halako goratasuna erakutsirik, ze meritu egin zuen egun hartan aurretik ahalkeizun hura irabazteko. Bertxotan txitjaioa zerazu Salvador, ni baino hoberik ere gaur hunat badator. Ospea da handiena aizu laguna hor, lagun hoiek egun eni deus ez didate zor. Salvador, bazkaria zerbitu dizu neskatxari. Nik bazkaltzean gaur bi aldetai hartua detatxegina, bazkariona eta gainera zerbitzailea apaina. Gaur arte ez nun inoiz probatu ekarri duzun kozina, nahiago nukenik zerbait baino gure etxian bazina. Salvador, beste 3 bertso kantatu behar dizkiozu salatzaile bati, denuntzia sartu duen bati. Lehen bertsoan, mihi gaizto batek kontrabandoan ibiltzea salatu diola azaldu ondoren, 2 bertso dotore eta indartsu hauek kantatu zituen. Anaia rebak gogoan hartu emango dedan bertsuan, egia zerbait izango baita arkitzen aizen kasuan. Lengo batean salatzaile hoi bide makurretik zuan, bere burua salbatzeko nau, ni hor ezarri putzuan. Zeruko santu guziak eni ari zaizkite errepikan, salatze hoier sekula santan ezeiteko kasurikan. Hoiek botana izan nagatik egon gaitezen zutikan, hoien esanak ez du balio mundu juntako baizikan.